Egunon eta eskerrik asko naurbildu zareten guztioi. Ez da erreza izan gaur agorainera iristea, elurra, izotza, baina la ere lautadako zein arabako beste eskualdetako pertsona asko zaudete. Beraz, gure eskerrik beroena hemen gurekin egoteagatik. Tenemos las elecciones a la vuelta de la esquina, pero que nadie se asuste. Con el trabajo que hace EH Bildu día a día, tenemos el proyecto que este pueblo merece. Hautezkunden atarian gaude eta etxerako lanak egindak dauzkagu. Beraz, badugu herri honek merezi duen proiektua. Badugu proiektu hori aurrera eramango duen lantaldea eta badugu ere ekipo horren buru izango dena. Ez da erreza ere zerrendaburua izateko baiezkoa ematea. Zin egin egiten dizuet. Ardura da erantzunkizuna, lana, burua uste asko eta oso pozik gaude Raulek motxilok erronkari heldu izanagatik, beraz txalo bat berarentzako. Ziur herri honek aldaketa bat behar duela, eta aldaketa hori EH Bilduren eskutik etorriko da, edo ez da helduko. Ziur gaude ere, bide hori motxilok ez duela bakarrik egingo talde ederra duzu alboan eta izaten jarraituko duzu. Eta zer esango du Nik Mochilori buruz? Ba, agora indar apala, isila, langilea, zintzoa, jatorra, balore asko ditu gure zerrenda buruak. Si alguien conoce este pueblo es Mochilo, de punta a punta, persona por persona, conoce las costumbres, conoce los movimientos asociativos, no solo de oídas, sino porque ha participado desde muy pequeño en muchos de ellos. Y creo que no hay mejor alcalde que el que late a la vez que su pueblo. Verás, si Urgaudé, Suiza, Gostarela, Urengo, Urengo, Alcatea. Verás, Igo Dadilla, Raúl López de Uralde, Mochilo, Etaberare Quimbatera, Udalean, y Susampo. Gasko Maider, pasatu zara fiskatzein. <laughs> lehenik eta behin, eskerrak eman nahi ditut e, eskerran ire pertsonan jarri duzuen konfidan txagatik. Eskerran ireki batera azken urte hauetako bidea egiteagatik eta nola ez, eskerrak aurretik egindako lanagatik. Hace ya cuatro años que nos embarcamos en esta aventura, junto con mis compañeros y compañeras, cuatro años aprendiendo el funcionamiento de las instituciones, pero sobre todo cuatro años trabajando codo con codo con los grupos y ciudadanía de Agurain y Ergoyenas. Y eso ha sido seguramente lo más gratificante. Seguramente por esa razón seguimos con la misma ilusión y precisamente eso mismo es lo que nos ha animado a volver a presentarnos. ...kon energías renovadas y más fuerza si cabe. Erronka bada, bai. Baina ziur gaude, merezi duzuela. Aguraine merezi duela. Legislatura honetan, zerbait ikusi badugo, iniziatibari gabeko udal gobernu bat izan da. Gobernu gor bat. Erritarren eskaeren aurrean. Zuen gandik, hauzoen gandik, ergoienen gandik, kirokluetatik, elkarten gandik, proposamen ugari jaso ditugu. Eta asko landu ondoren, aurrera ateratzea lortu dugu. Ez haituzte aspertuko adibideekin, baina zerbait argi badugu, herritarrei udaletxeko ateak berriro ireki behar dizkia guelada. Porque lo dicho, tenemos un gobierno sordo, pero además tenemos un gobierno que no defienda a nuestro pueblo, y que se pliega constantemente a sus intereses partidistas. Ejemplos aquí tampoco nos faltan. Parques eólicos como el de Montes de Turrieta. Plataformas de alta velocidad. Centralización de servicios básicos, privatizaciones. La mala situación de los ambulatorios. Nuestros servicios se desmoronan ante la pasividad de nuestro alcalde. Tenemos claro que debemos mantener los servicios, las infraestructuras y las vías públicas en buenas condiciones. En los últimos meses hemos recorrido todos los barrios para analizar las necesidades de cada uno de ellos y ahora estamos realizando planes de actuación específicos para cada barrio. También tenemos claro que debemos reformar la zona deportiva, pero que en ese nuevo proyecto deportivo debe incluir el edificio de las piscinas cubiertas y dar soluciones a los grupos deportivos y a la ciudadanía. Iregune historikoa eta tokiko merkataritza bizi berritzea funtsezkoa da. Baita, mugikortasuna eta turismo irankorra sustatzea. Edo kultura eskaintza handitza ere. Planak eta proiektuak ez aizkigu falta. Baina ez gara irla batean bizi. lauta lautadako, zein sakanako beste udalerriakin, batera lan egin behar dugu. Eta aurrera egin nahi baduzu Es Investean el Carlaná, su estatus de ardugo. Como podéis observar, hemos estado bastante entretenidos esta legislatura, pero nos queda mucho por hacer. Impulsar la transición energética y avanzar en la generación de energía renovable en un municipio que en la actualidad no produce nada. Abordar con decisión el proyecto de Curtidos para cambiar lo que ahora es una escombrera en lo que han convertido una escombrera por una zona de pisos de alquiler social y otra zona para disfrute de la ciudadanía. Recuperar la gestión del agua, nuestra agua, un bien básico que requiere de una gestión más democrática y cercana, y que requiere sobre todo de un servicio eficaz que Urbide no nos ofrece en este momento. Y que usted en du en es la Nasco de Agua Guinda, Bañasco de Agua de Gupres Gaude Videori e Guiteco, Bañas de zuek izango zaretelako guztion merezi dugun agurainen norabidea markatuko duzuenok. EH Bilduk taldeen eta herritarren aldarrikapenak aldarrik eta beharrak erakundetara eramateko tresna izan behar da. Balitege, horretan sinetxi behar dugu, kalera atera behar dugu eta jendea konbentsitu. Gobernu honen autismoaren aurrean gauzak beste erabatera egin daitezkela. Pero todo esto no es solo posible en Agurain. Un nuevo rumbo es también posible en nuestra comarca, en Lautada. Y un nuevo rumbo es también posible en Araba. Y para eso tenemos a la mejor candidata. Una candidata que tiene sus raíces en Lautada, entre Hilarduya y Larrea. Una candidata que, aparte de eso, se ha recorrido todos los pueblos de Araba, que conoce mejor que nadie, diría yo, o de las, que, de las personas que mejor conoce. Araba, a sus pueblos y a sus gentes y una candidata que va a subir ahora mismo aquí a hablar, Eva López de Arroyave, avante Eva. ilusioz, hemen eh, daukat apuntatu talenengo itxa ilusioa, ilusioa bakarrik ez da. O sea, ikusten dena herri honetan, da, bueno, postasuna benetan eta eta badakit aurrera egingo diogula. E, eh, jokatzea beti esaten dute abantaia duela, ez? Eh? Edo, bueno, gutxienez, e, eh, zaude etxean eta futbolean egiten duten bezala, sempre que juegas en casa tienes todas las papeletas para ganar, no? Baina eh, nik kontatuko dizuet gauza bat. Eh, gaur, eh, bueno, aldu nagusirako autagai horretan etortzen naiz, baina 2000 an maseian, eta orain esango dut, en el 2016 aparezi por primera vez en Agurain a dar un mitin, venia notero. Eh, pero yo venia sola, venía en mi coche, cruce toda la autada, y venía y aparquei la parte detrás de fueros, eh, me metía en el coche y ya estaba todo montado, yo venía todo preparada con todos mis textos, No me podía bajar del coche, estaba agarrada ahí al, al, al volante, quieta ahí. No sé, me entró un miedo escénico. Digo, ¿estás en casa, tía? ¿Son tu familia? Y yo ahí, quieta, hasta que alguien me llamó y me dijo, Andas tarde. Y dije, joder, ando tarde. Entonces ya vine, hice el meeting y dije, ves, si estás jugando en casa, tía. Jugar en casa siempre tiene un puntillo, ¿no? Eh, aquel día fue mi primer meeting, venía muerta de miedo, me temblaba todo. Hoy vengo en otro formato, vengo acompañada, vengo a casa y para mí es un súper, súper, súper honor. Eh... Privilegio utxa da niretzat gaur hemen, egotea, eta batez ere eh, motxilo aurkestea eta talde soragarri honekin bagauzak egitea. Eh. E, futbolean bezala, erantzunkin ez, erantzunkizun ez, jokatuko dugu partida, bai, baina irabastera aterako, aterako gara, horretan ere ez daukago dudarik. Niretzat horre bat da, baina harronago benetan, harronago da egoteagatik, baina harronago ere hemen egiten dituzuen batez ere proiektuen gatik. Gaitasuna dugu, gobernatzeko gaitasuna dugu eta behin eta berriz demostratzen dugu gaiak garela, gaitasuna dugula eta oso, oso argi ikusten da, e, bueno, pues, txelo, Gustavo, Igor, Erika ere, bueno, gure alkateak, lautadako alkateak, ba, zelako lan gogorra egiten ari zarete polita, baina gogorra, eta nola ez, gure zinegotzi guztiak, bueno, eguneroko tasun horretan, zadete lanean, eta, bueno, ni etxat, nire aldetik, ba, zoriontzeko momentua heldu da, eta ere bai, eskerrak emateko momentua. Baina, badaki zuenik, etortzen naizela hilarduiatik, motxilok esan duena, duenez, hilarduakoa naiz, eta, Hamaboz garren mendean hilarduan base zeuden sorginak, hori ere horrela da. Eta sorginek badute esaldi bat eta esaten dutena da eh, laino guztien azpitik. Ez? eta ostopo guztien gainetik, proiektuak, lautadan aurrera eramaten ditugu ostopo guztien atx, e, gainetik jarraituko dugula lanean eta proiektuak ateratzen aurrera. Hasik horretan gaudenez, ere dugarria zarete hori ez dute esan behar nik, hori horrela da, eta gainera, bueno, pues badago beste kontu bat ere markatzen dela e, nola Euskal Herrian ehatxe bilduk lehen indar municipalista gara eta zuek ere horren parte zarete. Asi nire aldetik zorionak zuei eta eskerrik asko benetan. argi dago, argi dago lautadan martxan gaudela, lautada martxan dago, aldi araba geldirik dago. Bere gobernua inertzian oinarritzen da, eta soluzio berriak, proiektu berriak, baina lidergo berria gaur ikusten dugun moduan hemen, ba, beharrezkoak dira. Aspaldi, oartara zigenuen, EAJren eta zoeren gobernuek erabateko paralizira eraman dute herri hau. Kompartimentu estanko gisa funtzionatzen dute, koordinaziorik gabe, komunikaziorik gabe, improvisazioaren eta inertziaren arabera funtzionatzen dute, eta ez dute herri proiekturik. Eta aste honetan bertan ikusi dugu, gazteizko aran egoitzan migratzailei arrera egiteko zentroaren proiektuarekin. Elkarren arteko liskar eta estabaida horiek estaltzen duten haien arinkeria, haien plan falta. Herri honen beharrei erantzuteko gaitasunik eza. Eskandalua eta erabateko ardura gabekeria da. Hainbeste gobernu partekatzen dituzte bi alderdi hauek errefusiatuen arretatik euren gerra piztu izana. Elkarrizketa, koordinazioa eta batez ere ardura eskatzen dugu EH Bildutik. Hace tiempo que venimos advirtiendo de que los gobiernos del Partido Nacionalista Vasco y el Partido Socialista llevan a este país a la parálisis, a la más absoluta parálisis. Funcionan como departamentos estancos, no se coordinan, no dialogan entre ellos, funcionan en base a la improvisación y a la inercia. Carecen de un proyecto de país y la última prueba la hemos visto esta misma semana con el proyecto del centro de acogida a personas migrantes en la antigua residencia arana de Gasteis. Broncas y reproches mutuos, síntoma de frivolidad, de falta de plan, de falta de capacidad para dar respuestas a las necesidades de este país. Es un escándalo, pero también es una irresponsabilidad absoluta que dos formaciones políticas que comparten decenas de gobiernos en este territorio hayan convertido la atención a las personas refugiadas en su particular campo de batalla. Reclamamos diálogo, reclamamos coordinación, pero sobre todo reclamamos responsabilidad. Y por si esto fuera poco, ahora bajo a Araba, al gobierno foral. Un gobierno foral con unha actitud de ordeno y mando. Eh, frente a ese ordeno y mando, frente a ese A esa, eh, bueno, pues frente a esa actitud de gobernanza, de orden y mando, de controlar, bueno, Euskal Herria Bildu ofrece diálogo, ofrece capacidad de acuerdo y ofrece respeto al resto. Frente a esa eh, sensación de querer controlar las entidades locales, de querer vigilarlas, Euskal Herria Bildu ofrece lo contrario, ofrece cercanía, ofrece empoderarlas y, sobre todo, les ofrece eh, financiación para seguir adelante con todos, y, eh, con todos sus proyectos. Frente a la degradación del sistema público, ¿qué vamos a decir aquí en Lautada, que lo sabemos de primera mano? Euskal Herria Bildu propone y plantea un sistema de protección de calidad, público y, desde luego, universal. ¿Cómo no? Lo Tenemos aquí un ejemplo muy claro con el CRAD de Aspuru, por ejemplo, con el Centro de Atención Diurna o con el Comedor en Asparrena. Ese es el modelo de Euskal Herria Bildu. Existe otro modelo de funcionar y ese es el nuestro. Frente a, ese, a esa. Ganancias escandalosas. Estos días leíamos cómo el presidente Iberrola ganaba 3.000 millones de euros. Eva es incapaz de poner ceros a esas cifras frente a esas ganancias incontroladas. Frente a esos eh, recoger entre unos pocos toda la riqueza, Euskaliarrea Bildu tiene otro plan y es ofrecer el reparto equitativo de la riqueza entre todos y todas, para que todas podamos llegar a final de mes. Y frente a esas malas prácticas, a ese clientelismo, amiguismo e incluso a esa corrupción, Euskal Herria Bildu ofrece lo contrario, ofrece sobre todo igualdade de oportunidades, ofrece honestidade e desde logo ofrece transparencia tengo que deciros que Euskal Herria Bildu puede estar orgullosa de una cosa y es que existen cero casos de corrupción entre nuestras filas, porque aquí no llegamos a hacernos ricos ni ricas, aquí no llegamos a enriquecernos, aquí llegamos por un compromiso, por una militancia y por hacer de Araba un país mejor. eta bukatzeko, bukatzeko ikusten duzuek atarroa daukadala. <laughs> eta ezin dut, bueno, ezin dut utzi aukera hitz egiteko elurraz, ez? E, lautadan ezaugarri bada elurra, gaur lautada txuria dago, zoragarria dago, hasik ezaugarri ederra daukagu e, aste honetan e, lautadan eta gure arbasuek egiten zuten bezala, e, elur urtea, gari urtea. Nik hemen apuntatu daukat. Beraz, irabazi haundiko eurtea, beraz, zagurainen irabasteko urtea. Gure esku dago, zuen esku dago, beste arababat merezi dugulako, baina horretarako norabidea markatuko dugu, markatuko duzue, beraz guztiok, abante! eta diurekin namaitzeko, eta modu oso osoa namaitzeko, bote bat hartu modu gortzin, eta ondore luntziki bat egoko da Beraz, gombiatu agar.